Loraldiaren esperientzia digital hau musikaren unibertsoan murgilduko da. Bertan, bi izar biztu berri dira. Olatz Salvador eta Idoia Azurmendi. Biek ala biek kanta dute dizira. Bi kantugile hauek ezagutzeko aukera izango dugu, solasaldian eta zuzeneko kantuen bidez. Sortzaile hauekin batera, emakumeak eta eszenaz gogoeta egingo dugu. Madalen Arzaiuzek gidatuko du esperientzia. Goazen ba, tximeletak ari dira sabelean. Mila esker gurekin elkartzearren, bai onera etorri zareten guztioi, eta baita pantailaren beste aldetik gurekin bat egitea erabaki duzuen hoi. Eta eskerrak ematen hasita, eta amaitzeko, eskerrak eman nahiko nizkieke, hemen agian ikusten ez diren, baina hemen atzean dauden guztiei, hau ahalbidetzen dutelako, eta baita loraldiari ere, beti horre kulturaren aldeko apustu gogorra eginez, baita garai ez hain erraz hauetan ere, beraz, mila esker. Aurtengo Loraldia Festivalak bozak izeneko esperientzia dakar oholtza gainera, eta gaur hemen oholtza gainontan bi boz, bi ahots izango ditugu. Idoia eta Olatz Salvador izango dira gaurko protagonistak, musika egintzaren bidezide horretan bide egiten ari diren bi boz eder, eta gaur gure bidaide izango direnak. Beraiek izango dira gure bidaide, nahiko genuke zuek ere izatea gure bidaide, beraz badakizue. Lotu uhalak, ezkendu maskarillak, eta begiak eta belarriak momentuz libre dauzkagunez, gozatu esperientzia honetaz. Eta gehiago luzatu gabe, ezagutu ezagun gure gaurko lehendabiziko protagonista. Hauxe da, Idoia. Idoia Azurmendi, Idoia da esena gainean. Familia girotik datorkio musikarako zaletasuna. Musikenen musika ikasketak hasi zituen bitartean pasaden urtean, murrizketa guztien gainetik, 21 kontzertu eskaini zuen Euskal Lurraldeetan. Udaberri honekin batera, Ilun eta Abar diskoa kaleratuko du. Kimu berri honen 4 kanta plazaratuko ditu gurean gaur. Kantugile berri bat, biztu da musikagintzaren unibertsoan. Sormen abenturaz jositako bidaia luzea, opa nahi diogu. Eguerdion. Eta mila esker gurekin izatearren gaur. Zurekin hitz egiteko desiatzen gode, baina lehenik eta behin jarriko diogu musika gaurko eguerdiari. Bai? Osondo. Zuekin Joanes Ederra kontrabaxoan laguntzaile duela, Idoia, hitzetan. Goizetan izpilu parean harro irrien gitean eme oldarkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan karminezko espainetan txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren erantzunetan. Angela Davisen hitzetan, Maialen Lujan Bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren irrintzietan, ahotskorren kontzientzietan. Berriz esan ez dezaten, ez dagoela denon eskuetan, gizartearen arazoa den ardura komun den honetan. Zilegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Maurizia zenaren
maialen lujan bioren azken puntuetan, zilegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Maurizia zenaren irrintzietan, etaren ondorengoetan, Maurizia zenaren irrintzietan, gure ahoz botatakoetan, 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 botatakoetan. Eskerrik asko. Idoia, eguerdion, orain bai? Bai, eguerdion. Abestu duzun lehen abestian entzun ditugu Angela Davis, Maialen Lujanbio, Maurizia zena, kontzientziak pizteko erreferente batzuk, dira? Bai, guztiz. Hurbilekuek batzuk, eta beste batzuk esain hurbilekuek, baina danak kontuten eukitzekoek. Abesti hau hori baino haratago doa, amona ere aipatzen duzu. Zer da, printzipioen aldarrikapen bada? Bai, nik uste askotan igual konstiente ez bagabe gure bizitzetan daukagun egoerak edo pertsonak aipatzen diesela abesti zen, eta bai, aldarrikapen txiki bat da, nire partetik. Horre, esaten duzu, botatakoetan, botabakoetan, zenba gauza gelditu diren botatzeko, ez da? Bai. Eta zu orain hemen zaude? Botatzen. Hasi berria zara musikaren munduan, edo ez, Idoia? Agian ez hainbeste? Bueno, oin hasi naz musikan industria apur bat gertutik ezagutzen, baina uste dute betidanik sentiru izena zela musikari. Bueno, gauza bada musikari sentitzea, eta beste gauza bada erabakitzea musikara dedikatu nahi duzula. Oso gazterik erabaki duzu. Hori eta pentsatzen dut, zure barruan izango zenituela eztabaidak. Zein ziren ezak eta zein ziren baiak? Bai, erabaki zaila izen zen. Batez be, institutue bukatu nenien, ez zelan egoten garen erabakitzeko momentu horretan, eta nik nire inguruen ez nauken bez erreferentzia asko, ez iguele herri txiki batekue izetiek badauko pega hori. Nira iztan hauz izena egize da musikari zedala bebai, orduen bide hori errestu zuzten apur bat, baina zalantza asko, hasieran. Igual aurretik nik musika hobi bezala ikusten nelako, ez? Eta txipaldaketa bat bada musikaia profesio bezala hartzia. Zure aizpa referentzia bada bera zuretzat, bai. Eta badaude beste referentzia batzu gaur egun, gero hemen izango den Olatz Salvador, Izaro, Maren ere hor dago, Zurine Hidalgo hor dago, agian, erreferentzia horiek izateak laguntzen dizu erabakia hartzen? Bai, nik uste baiet, gainera, azken urtetan nik bai eukidote referentzia horrek, gertu hau edo argisa hau ikusi dut, eta horrek seguro bultatu ustela bide hau hartzera. Eta diozu musikaren mundua gogorra dela? Lan handixe dago atzian. Zertan da gogorra? Holtzan ez dauen lan danien, ez? Ikusten ez dana, nik oindala gutxi arte ez nen ikusten bez, baina oin konturatu naz presina handixe dauela horratzien, eta lan handixe oso politxe dela, baina badauko laberia. Hala ere, bide gogor horretan, mundu gogor horretan, zure ametsa betetzen ari zara, momentu hontan. Laster, apirilaren? 23. Apirilaren 23an izango dugu eskura zure lehen diska, Ilun eta Abar. Zer da Ilun eta zer dira beste Abar horiek? Ilun eta Abar dator Ilun Abar hitzetik, da hitz joku bat. Eta hasiera baten, erabakinen holanda hitzie dizka, apur bat estetikoki gustetan jatelako eta oso Ilun Abar sali izena zelako beti, oin Donostin bizina zela gainera
iunabarrak itxasotik politxek diez. Baina konturatu naz, diska hortako abestixek sortu ostien, hartu dauela koherentzia bat diskak, eta iunabarraz badaukola zentzu hori, zemuten dago batzutan, eguzkixe joeten da ja egune amaitzen dela, baina badau eta abar bat, ez? Eta nire kasuen diska hontako abesti asko eguneko momentu hortan sortu diez. Momentuz badaukagu lehen single bat, ez da? Aulkilokoa. Bai. Nolako harrera izaten ari da? Oso harrera ona, oso pozik gauz, eta jentiek oso ondo hartu dau. Gero abestuko diguzu, ez da? Bai. Nola sortzen dituzu abestiak? Pianoan aritzen zara, gitarran aritzen zara, eta uste dut beste emakume baten izena ere esan behar dugula, Maria Osés. Bai, Maria Osés da institutuen ezagutunen arrasateko lagun bat, eta hasi gitzen, oindala urte batzuk ja bison artien abestixek sortzen, berak poesia idazten dau, eta oso ondo elkar ulertzen ga, eta niri asko gustetan jate beste pertsona batzukin sortzi uste dute oso aberasgarrixe dala, eta kasu hontan diskontako abesti batzun hitzak beriek diez. Idoia izenaren atzean, lehen zeunden zu, eta beste batzuk agian, baina gaur egun atzean talde badago. Bai. Ohartzen zara ardura bat dela? Bai, ardura bat bada, ze, taldekueko lan Basile bezala deitzen dauztiela jefa. Eta, soinarte hasi zen sekule jefa, ez? Gize da, danon artien itzen dugule, eta idoia proiektue danona dala, ez bakarrik niria. Idoia lehen neska txiki bat zen, lehen esan dugu, orain haunditzen ari da. Musikak lagundu dizu ahalduntzen? Bai, nik uste baiet, musika beti eukidote txikitatik. Egize da, igual, azken urtien edo, niretako dala arnazgune bat, ez? Adibidez, ni bizinaz topera uste dute danok mila gauzekin buruen, eta enaz oso gai egoteko konzentraute gauza bakar baten, eta musika hitzen dotenien izen aldala holtza gainien edo nire txeko egon gelan nau hortara bakarrik eta lasaitzen naz, bai. Eta jende aurrean jartzeak laguntzen dizu ahalduntzen? Bai, politxe da niretako feedback hori jasotie, eta gustora goten naz. Zer ikasi duzu jende aurrean jarrita, zuk emakume gisa, neska gisa, zer ikasi duzu? Nik dakitzeten ahitzen, aldotela, alnazela heldu jendien gana eta jentiek aldauela jaso nire mesue bai musikan bidez, bai hitzen bidez. Eta ohartzen zara, orain dela agian hamarkada batzuk, ezta? Etzela batere arrunta edo etzela batere ohikoa ikustea emakume bat, oholtza gainean, jende aurrean, abestiak abesten, eta zu orain hemen zaude. Horra zer pentsatu ematen dizu? Bai, sorte dunenaz, ze emakume asko dauz bai igual ez daukienak hainbeste izenez, eta hor dauzenak euren gauzatxuek itzen eta sorte dunenaz hemen egoteko aukerie eukitziarren. Dagoeneko eman dituzu kontzertu desente, lehenko udan zenbate? 15 inguru edo, bai. Eta hori diska atera gabe? Bai. Eta diska atera ondoren zer izango da? Kontzertuek bai, oin gauz, jiratxo hori edo preparetan, eta aber jentiek zelan jasoten dagoen diska. Kontzertuak ematen dituzu, batzutan talde osoarekin, batzutan bakarrik ere eman izan dituzu. Bai, eta, oin datorrenaz aukikote joaneseaz kontzertu batzuk, bakarrik baino beto sentitzen azela, eta gero taldiaz beste batzuk bai. Eta garai batean bertsioak abesten zenituen, horrela hasi zinen gutxi gora bera, ezta? Bai. Ondoren pasatu zinen zure abestiak abestera. Zer sentitzen duzu zure abestiak jende aurrean abestean? Ez da kezka bat sentitzen hor? Ea nola hartuko duten? Bai, abestizekia niriek diez eta orduen pertsona lauek diez, orduen bai, ez dakite, bilusten zapur bat, ez? Eta impresio apur bat emuten dau, baina
baina ondikon ez daukete kezka hundixe horreaz. Gaur zer abestuko diguzu, orain? Kantaukot aulki jokoa, dala lehenengo singela urten dana, eta 25. artikulua bi abestionein hitzekin ditxute Mariakin, eta gero kantaukot lokanta bat. Lokanta bat? Bai. Esnatzeko ez da? Bai. Idoia, hartu zure lekua, deituko diogu Joanes Ederrari, berriz ere kontrabaxuan laguntzeko, eta zuekin berriz ere Idoia abesten, Joanes atzean duela lagun, aulki jokoa, 25. artikulua, eta lokanta. Eskerrik asko. Aulki huts bat dago sukaldeko izkina hortan aspalditik inork ez du bota nahi ez da bertan eseri ere. Atzo gustu zen Elizako 5. lerroko lehen eserlekua. Taia ez du inork beteko igandetako mesetan. Arditzagun aulki hutsak ta zor dezagun aulki jokoat bihurtzeko zuen utxuneak bizindar. Nolabait, nolabait, nolabait. Ta zenbat okupatu dezakeen ez dagoen zerbaitek utxune batek irensten gaitu ekaitzik handiena bailitza. Ta gaur gure txikitik, gure izanetik, ta ezinetik ardezagun atxeden aulki hutsetan. Arditzagun aulki hutsak ta zor dezagun aulki jokoat bihurtzeko zuen utxuneak bizindar. Arditzagun aulki hutsak ta zor dezagun aulki jokoat bihurtzeko zuen utxuneak bizindar.
bizindar, bizindar. Eskerrik asko. Zeinen zaila den etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean, aspaldi betidanik lekurik ez. Eraikitzeko zerotik hasten den ezer. Nork ez du merezi aukera bat, lau horma zarago doan etxe batean bizitzeko, zutondo baten epeltasun goxora itzultzeko. Zalantzaren lurraldean oinak elkar lotuta dantzatzera, kondenatu zituztenei paperezko harrezien eta etengabeko guda baten menpe bizirenei. Herri hau denona da, zuek gugara. Ta zer zaila den etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean, batzuentzat eraiki zen, baina denontzat da lekua hemen. Babestu dezagun elkar, zalantzaren lurraldean oinak elkar lotuta dantzatzera, kondenatu zituztenei paperezko harrezien eta etengabeko guda baten menpe bizirenei. Herri hau denona da,
pasatzera kondenatu zituztenei. Paperezko harrezien eta etengabeko guda baten menpe bizirenei. Herri hau denona da, zuek gu gara. Eskerrik asko. Joanes ederra. Bueno, eta baina bai amaitzeko lokanta. Izarrikan dago itxasoaren beste aldean. Eguna hiltzen bada aurkitu gaitzala baster eskutu batean. Zeruak arnasten du isiean. Kresala guzti zure begiak. Itxasoari lokanta bat olatuen oiuek baretzeko gaua. Itxasoari lokanta bat ilargiak zainduko gaitu egizulo lasai. Ilargiak zainduko gaitu egizulo lasai. Eskerrik asko. Mila esker Idoia, ederrak zure kantak. Gaiari ekarpena emango diogu datuekin baita ere. Hasteko eta zuek hasitako ariari jarraituz, 3 datu esanguratsu aipatuko ditugu, ikerketatik abiatuta. Lehenengoa, industria kulturalean soldata arrakala 19,6%koa da. Bigarrena, musikaren industrian lan egiten duten emakume profesionalek
prekarietate ekonomiko handia salatzen dute. Emakumeen 75% lan egin du inolako kontratu edo ordainsaririk gabe, gutxienez urtebetez. 75%ak berriz, urtebete eta 3 urte artean emandu lanean, inolako ordainsaririk edo kontraturik gabe. 3. datoa. Emakumezkoek aurkitzen duten kristalesko zapaia da gaur egun ere musikaren alorrean aurkitzen duten oztopo nagusienetariko bat. Oso emakume gutxi izaten dira zuzendaritza edo goreneko lanpostuetara iristea lortzen dutenak. Hemen ikerketetatik abiatutako datuek erakutsitako errealitatea. Sare sozialak aktibaturik ditugu eta publikoari gogorarazten diogu gure traolaren bitartez iritziak, komentarioak, bota ditzaketela eta gero agertuko ditugu. Gogoratu gaurko gaia zein den, emakumeak eta eszena. Mila esker Amaia, mila esker, eta Adi, entzun duzue hemen zaudeten guztiok eta baita etxeetatik jarraitzen ari zaretenok ere, aukera duzuela sare sozialen bidez gurekin parte hartzeko eta zuen iritzia zabaltzeko eta ondoren aipatuko ditugula zuen komentario horiek. Idoia agurtu dugu, momentuz, gero itzuliko baita gurekin hemen holtza partekatzera, baina orain Olatz Salvadorri buruz hitz egin behar dugu, Olatz Salvadorrentzat izango da orain protagonismoa, eta Amaia, hor baldin bazaude, zer duzu esateko Olatz Salvadorri buruz? Bai. Olatz Salvadorren musika ez da laua, labirinto bat dirudi. Zuge baten antzera okertuz errestatzen da gure azalaren gainetik, esaten zuen Karmele Jaio idazleak. Mila esker, Amaia taulara itzuliko gara eta Olatzi ongi etorria emateko, hauxe da, Olatz Salvador. Salvadorrek hainbat urte daramatza musika eszenan murgilduta. Eskalkeitan taldean hasi zuen bere bidea orain dela 10 urte. 2018an lehen bakarkako lana kaleratu zuen, eta aurten bigarrena dakar. Aho Ual. Musika bidaideak ez dira makalak, Rosalén, La Marea eta Iban Ferreiro. Karmele Jaiok dio, Olatz Salvadorren kantek norberaren hauskortasunaren xarma ezagutzen laguntzen digute. Irria aurria noraino heldaiteke gabezia niretzat beti zen berezia zuregia. Iria eria arrakalak dauzka agerian agertu nahi ez zuen aurpegian gauerdian. Esker.
Mila esker, Olatz ongi etorri eta mila esker Keu Agirretxeari, gero izango dugu berriz ere Oholtza gainean. Hola Salvador, eguerdion zuri ere. Eguerdion. Zure egia zen abesti hau. Galderak egingo izkizut, baina hasi baino lehen ez dakit zerbait baduzu kontatzeko abesti honi buruz? Abesti hau sortu nuen enkarguz, labur metrai baterako sortu nuen. Eta, berai gidoia pasazidatenean, irudi batzuk etorri zitzaizkidan gogora, eta pixkat irudi hoiei bueltaka sortu nuen abestia. Printzipioz, bertara zuzenduta egon arren, nire lanarekin zer ikusia izan zezakela ikusi nuen, eta diskoan lekua ikusi nion, eta orduan bertan sartzea erabaki nuen. Diskoa aipatu duzu, AOUAL. Horixe. Errexea da esaten edo ez dakit hainbeste, AOUAL. Bereziki errexagien ez da. Urtarrilaren 19an Hori da. kaleratu zenuen, nolako harrera izaten ari da diska? Oso polita izaten ari da, prozesu guztia. Lan guztienen ondoren eta bertigo erraldoi baten ostean, azkenean jauzi egin eta bertan jendea dagoela ikusteak, babes hori sentitzeak berak ematen dizu energia bat aurrera jarraitzeko, eta egia esan jaso ditudan mezu guztiek, gehienek esango dut, animatu naute honetan jarraitzera. Bertigoa esan duzu, baina bertigoa zergatik, hau zure bigarren diska zen, agian lehendabizikoan maila altu jarri zenuelako? Horrek bertigoa sortzen du? Ez dakit altu jarri ote nuen, baina kanpotik hori sentiarazi zidatenez, bai sentitu nuela ardura hori, ez, gauzak ondo egitekoa, eta azkenean jende bat lan honen zaidagola sentitzen dezunean, nik uste presio moduko batera iritsi daitekela, naiz eta jendeak bere asmo honenez egiten duen. Eta nik uste hortik dijoala, ez, nik baneukala beldur moduko bat, agian lehengo diska hori jendeak nahiagoko tezuen bigarrena baino, eta azkenean prozesu bat egin behar izan nuen, esateko, olatzu gustora gelditu, eta kanpoan dagoena nire esku ez dagoenez, hortxe, geldituko da, eta nik gustoko deten zerbait egiten deten bitartean, lasai egon naitekela sentitze hori. AOUALi buruz hitz egingo dugu, AOUAL izena du diskak, eta dagoeneko aipatuzu behin baino gehiagotan, AOUALek esan nahi duela zaldiei adibidez jartzen zaien soka edo hori gidatzeko erabiltzen dena, ez da, hemendik. Hori da lehen definizioa, baina ze definizio dago horren atzean? Edonork egingo du bere interpretazio bat, baina zu pixkak gidatuko gaituzu? Ados. Niri iritsi zitzaidan, hori, askotan azaldu dudan bezala, hiztegian kontsultatuta, gaztelerazko rienda hitz honen itzulpena, eta gustatu zitzaidana izan zen, azkenean konnotazioak erabakitzen duela hitz bakoitzari ze zentzu ematen diogun, ez? Hori gazteleraz oso errex erabiltzen den hitz bat da, ez, rienda, baina euskeraz sonoridadea bera bortitzagoa izan daiteke, eta aditzera ematen du norbaiti haua estaltzen ari dela beste norbait, eta badago hor zapalkuntza harreman bat ere, eta niri gustatzen zitzaidan sentitzea batzutan alde batean nagoela eta bestean beste aldean, ez? Eta gure harremanei buruzko hausnarketa bat egitea, ez? Azkenean inork ez lukelako beharko ez da gidatuta, ez da beste bat gidatzen, ez? Bakoitza bere buruaren gidari eta horrekin nahiko. Eta zuk gidatu duzu zure diska hau? Saiatu naiz. Ez naiz bat ere gidari trebea ikasten ari naiz, lidergo paper hontan eroso sentitzen, baina laguntza handia izan dut, hemendik handabilen Ñako, gure managerrak asko lagundu dit, ekoizleak berak ere Pablo Novoak lagundu dit, eta eukidet jende oso ona nire inguruan, egia da azken erabakiak nire esku gelditzeko askatasun hori izan detela, baina batzutan askatasuna pixu bilakatzen zait, eta hortxe nabil nire liderazgo hori kudeatzen. Ohartzen zara, atzean talde bat daukazula, orain aipatu duzun bezala, baina zu zara liderra, zu zaude aurrean, eta zuk daukazu ardura. Ikusten zaitugu prest gainera ardura horiek hartzeko, Olatz? Beharko, ala tokatu zaidala sentitzen dut, edo agian ala erabaki dudala, ez, proiektu bat zuzentzea erabaki nuen momentu hortan, agian
oso ondo jakin gabe zertan nenbilen edo, baina bueno, azkenean ikuste bola hori azten joan zela, hasieran bakarrik nengon, eta hori gero eta jende gehiago batu zaio proiektuari, eta bueno, uste dut bakoitzak badakila oso ondo zein dan bere lekua, eta bueno, nik askotan eskaten dit laguntza erabakiak hartzerako garaian ere, baina bai, egia da, hor dauden izena-bizenak nereak direla, eta edo zer dela ere, ni izango naizela seinalatzen lehengoa. Kolaborazio onak bildu dituzu, diska honetan ere, esango ditut batzuk, Iban Ferreiro, Idoia, bera, gero abestuko duzu elkarrekin abestia, zer esan handia eman du Rozalenek. Eta elkarrezketa batean entzun dizut, Rozalenek egunean kolaboraziorako 20 bat eskaera jasotzen dituela, eta zuri baiezkoa eman zizula, zu aukeratu zintuela, baina zuk ere aukeratu zenuen bera. Hori da. Lehenago. Bai, hori da niretzako politena, elkar aukeratu izan hori, ez? Berak asmo hori agertu zidanean, elkar ezagutzeko aukera izan genuen momentu batean, euskeraz abesteko asmo hori, gogo hori, nahi hori, ez da ohikoena, ez? Azkenean euskeraz ez dakien horbaitek horrelako borondatea agertzea, eta gainera, esfera horietan mugitzen den pertsona batekin lan egitea ez da dirudien bezain erresa, eta badaude bitartekari asko prozesu luze bat izan zen, baina azkenean emaitza albidetu zuena izan zen bere eskuzabaltasun hori, bere borondate hori, eta atzetikan egin zuten lan guzti hori. Baina behin eginda ere, berak agertu duen jarrera bai euskerarekiko, bai abesti honekiko implikazioa berari buruz asko esaten duela esango nuke. Olatz, orain egin barrizut galdera bat, niri bereziki gustatzen zaidana, nerekin ere badurako lotura bat, eta galdetu barrizut zure abizenari buruz. Zuk bizkar gainean daramazu bere aldeon eta txarrekin Salvador abizena, hor daude zure aita, zure osaba, argi dago beraiek zerbait erakutsiko zizutela, ontara iristeko, baina zu ez zara Salvador bakarrik, zu bigarrenez zaldua zara, eta zure amak ere zerbait erakutsiko zizun zauden lekura iristeko. Bai, nire amak, esaten da bezala bizitzarako armak eman dizkitez. Azkenean musika bizitzaren zati bat da, baina beste guztia azkenean etxetik jaiotzen da, ez? Nire amak beti eman du dena gogatik, beti egon da hor, guri segurtasuna babesa ematen, eta azkenean hori ezinbestekoa da, baina ia ez musikarako baizik eta pertsona bezala garatzeko are garrantzitsua dela. Eta, uste ikusten ari dela, beraz muixu bat ama eta eskerrik asko denagatik. Olatzuk 10 bat urte daramatzazu euskal eszenaren gainean, eta badirudi azken urteetan badagola olako emakume musikarien olatu bat, ezta? Kantautoreen gainera olatu bat, baina zenbakiak askotan tematiak izaten dira, eta sortzaileak.eus webgunearen arabera, oholtza gaineko emakumen presentzia 20% bakarrik da. Bai, ikusi izan ditut horrelako estadistikak baita ere, estatu mailan egiten dituzten jaialdiekiko kuota horiek, eta baita, hori, zifra nahiko ez oso parekideak topatu ditzakegu, baina, gure errealitatea ere hori da, ez, nigo naiz jaialdi askotan, non agian 10 taldeetako emakume bakarra ni izan naizen, eta alde erdi tekniko guztian ere, gizonezkoak gaiendu diren, orduan, gaur egun oso mai gainean jarri den gai bat da, baina ni hasi nintzen momentuan gehien harritzen ninduena zen hori izatea normala, ez? Inori arreta ez emateak horrelako, inork faltan ez bota izanak bertan emakume gehiago egotea, ez? Orduan, esango nuke ni hasi nintzenetik honea behintzat begiak ireki ditugula arlortan eta arlo hori zaintzen ari gerala. Orain falta zeguna da, era naturalago batean ateratzea, eta agian, ez dakit, martxoa iristen denean, eta gai hau eta hitz egiten ez egunean, agian horri iritsiko da normaltasuna. Olatz, gure Soldasaldira beste 2 gonbidatu berri gonbidatuko ditugu, pantailaz beste aldetik. Hitz egin dugu Itziar Ituño aktorearekin eta Ane Labaka bertsolariarekin, gai hau jarri diegu, emakumeak eta eszena, eta horrela erantzun digute. Emakumeok oztopo asko topatu ditugula bidean, bai bertsolaritzan, bai esango nuke jendaurreko tasunarekin lotura daukan sorkuntza orotan,
Uste esango nuke oso lotuta dagola, txikitatik, hezkuntzatik bertatik jaso dugun rol banaketa hortan, guri beti esan izan zaigulako, neurritsuak izateko, ez nabarmentzeko, nolabait protagonismoa ez egokigula guri ez. Eta orduan nik uste oztopo nabarienak edo izan diala, nik behintzat sentituet bertsolaritzan ere ustet horrela dela, nolabait guri ez egokigun espazio bat okupatzen ari ginela, ez? Holtza batean edo tabladu batean geunden momentutik. Eta orduan nolabait horregotearen justifikazioa edo beste aldea izango litzake kalidadea edo egiten dugun horretan onak izateko beharra eta horre dakarren autoexigentzia eta autoexigentzia dakarren autozigortze hori. Eta esango nuke hori dela, nik detektatzen duten oztopo nagusia. Grazi egiten duzte, beti esaten da Euskal Herrian matriarkadoa eta indartsuagoa da, duzurre da, ez da egia. Antzeko parezi duzuten gara leku guztietan. Bai Nafarroan, bai Bizkaian, bai Gipuzkoan, bai Madrid aldera edo ez dakit, bardin. Topatzen duzuz klitxe bardinak eta jokaera bardinek. Orduen hori aldatu behar dugune emakumeok planto eginez, asertibidadez eta planto eginez. Geroz eta garrantzitsua iruditzen zait, pixkat alduntzea eta aipatzen dugunen, niretzako alduntzeak zentzua dauka kolektiboa izango badau. Alduntze, ni sentitzen naiz aldunduago, sare baten parte naizen momentutik, eta uste horrere jarri behar degula indar, eta sortu behar ditugula espazioak, adibidez bertsolaritzaren kasuan bezala, alduntze bertso eskola sortu zen, eta hilabetean behin elkartzen geha Euskal Herriko txoko ezberdinetako, adin ezberdinetako eta estilo ezberdinetako emakumeak, eta nik uste pixkat hori dela bidea gure arteko saretzea, espazio propioak sortzea bai jendaurrean bai bertso eskolan kantatzeko elkarrekin eztabaidatzeko, pixkat bizitzen aigean honi hitzak jartzeko, nik hor ikusten dut bidea. Saretzea aipatu dute, saretzeari buruz gero hitz egingo dugu Idoiarekin batera, baina ahalduntzeari buruz galdetuko dizut, Idoiari ere galdetu diot, zuri musikak jendaurrekotasunak lagundu dizu ahalduntzen? Bai, asko lagundu dit, eta esango nuke iaia bi pertsona desberdin direla holtza aurreko latz eta gaur egungoa pila bat erakutsi didalako. Lehenengo alditan oso urduri jartzen nintzen, aurreko gauean gaizkilo egiten, holtzaratze momentu hortan bera begira, eta uste dut bidea egiten zoazen neurrian gauza pila bat ikasten dituzula, eta lortzen dezula batzutan erosoago, bestetan deserosoago, baina horre egon nahi badezu zure leku bat topatzen, eta bai, ahalduntzen, nik uste, bizitzak dakartzan gauzak gertatzen diren neurrian, nola edo ala moldatzeak ja ekartzen dizula ahalduntze bat. Eta hanek aipatu duen saretzea ere hori oso garrantzitsua iruditzen zait, ze hori nire proiektuan askotan, nahiz eta atzean jende asko egon, ni bai sentitu naizela pixkat bakarrik zentzu batean, ez? Nire izena bizen horien bakardadea, ez? Olatz Salvador zu. Baina inguratu naizenean nire gauza antzekoak egiten dituzten emakumeekin bai lortu dudala konexio hori eta saretze horrek eman didala indarra gauza negatibo edo txikitasun guzti horiek alde batera utzi eta aldutzeko. Eta orain ahaldunduta ikusi nahi zaitugu Olatz, zer abestuko diguzu? Korapilatzen lehenengo eta ahotsari gero. Hartu zure lekua. Eskerrik asko. Hortxe, Olatz Salvador. Korapilatzen eta ahoari, atzean Keu Agirretxe lagunduela, zuekin, Olatz Salvador.
Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, dani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsiko eta neta, zure zaporean, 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 zaporean. Korapilatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola eskatu. Korapilatzen jarraitzen badugu, korapilatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola eskatu. Korapilatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, dani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainari handik gauan, eskuak poltsiko eta neta, zure zaporean, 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 zaporean. Korapilatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola eskatu. Korapilatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Korapilatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola eskatu. Korapilatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Bai, Notau da ahotsari. Gaur martxoak 18 eta portuak bi barku, goizer hori da sabaia, da nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza ahol, hau alokatu horrek egin zaitu ahotxaul, eguzkiari ulukatz eta
sabela, iraganeko esaldiz, gero azari bazara, lekuz kanpo daude zure, atskorden koordenadak, hau alak nahi eta enzaitza hau alokatu horrek, egin zaitu hau txaul, eguzkiari eta esker. Mil esker, keua beretxea, mil esker Olatz Salvador, oraintxe gomiatuko zaitu nerekin esertzera, Idoia Surmendi ere bere ala etorriko da berriz ere gure gana, baina jarraitu aurretik, entzun ditzagun berriz ere Anela Baka eta Itziar Ituñoren iritziak. Artiston lana hoxe da, gizartea hobetzea eta aldatzea, baina barnekoak bai, barnetik hasita. Eta pentsetan dut, alarde moduko telesaioak itea oso importantea dela, geure historiak kontatzeko eta geure burukak emakume lez, ezta? Eta bueno, nik baten tokatu jata, oso posik izan nintzen, baina espero dut, ondino gehiago egitea tokatzea. Niretzako erreferenteak izatea oso garrantzitsua da, gauza garrantzitsuenetako batez, lehen esan deten hezkuntza horrekin lotuta edo, zuk ikusten badezu, badabiltzala, Plaza Andreak badaudela, emakumeak badabiltzala bertxotan, badabiltzala musikan, badabiltzala literaturan, txiki-txikitatik ikusiko dezu hor bide posible bat, bestela ikusiko etzenukena, ez? Eta nire kasuan ere hola izan da, eta esango nuke ez bakarrik sortzaile referenteak, baizik eta sortzaile feministen beharra, nik adibidez bertso munduan hola bizi izan detelako, ez? Iritsi zalako momentu bat, hasi nintzana ja eskolarteko txapelketatik eta plaza batzuk egiten eta hola, sentitzen ditun gauza batzuk, deseroso sentiarazten indutenak eta bazeuden holako ulertzen ez nitun gauza batzuk, eta hor bai mugarri bezala bizi izan nire kasu pertsonalean adibidez, egintzala bertso munduko emakumen topaketa bat, niretzako erreferenteak zian emakume bertsolari horiek entzun nitun feminismotik hizketan, eta hor nolabait ulertu nun, nire gorputzean pasatzen ari zan hori, ez zela soilik nirea, ez? Egitura oso bati erantzuten zion zerbait zala, eta nolabait hor ulertu nun, zer ari zitzaidan pasatzen, eta bain hori ulertuta, indezakezu onartuta bere hortan utzi, edo onartu eta saiatu hori iraultzen, eta uste hortik aurrera bai nire ibilbide pertsonala eta sorkuntzari lotua edo horrek emarkatu zula topaketa horrek. Antzerkian ibilina zenetan, Ika taldeagaz ibilinaz, gehienetan, Ika taldeko burue da Agustan Intxaurraga, zuzendaria, eta beti berak idatzitako gauzek, edo emakume hori geure espazioa ematen dozku. Eta ze gertatzen da, programatzen gaituztela bakarrik azaro partean, edo martxoaren 8 inguruan, orduen da gure txanda, ez da, emakume hon txanda. Segatik, egin gura dugu lan,
urte osoan zehar, eta gure historiak urte osoan zehar kontatu. Ez bakarrik programazioa egokitzen danean, ostras, oin emakumean behar dugu, ez? Geure eskubidea da urte osoan zehar lan egitea. Umorea arma oso potente bat dala, eta feminista eta sortzaile feminista bezala badagokigula hori ere konkistatzea, eta hori ere guk hartzea armatzat, eta hortik egitea. Hori erantzu garelari, behin elkarrizketa bat egin nion, eta esaten zunez, askotan, lehen esan deten enpatxu horrekin lotuta, igual aipatzea sistema heteropatriarkala eta olako termino eta ja asko entzun ditugun diskurtso panfletario eta serio batetik edo berdina egin dezakezula umore klabe batean, umore kodigo batean, eta igual jendearen gana iristea erresagoa izan daitekela. Tira, Idoia eta Olatz hartuko ditut horra ipatutako hainbat ideia eta hitz egin dezagun hoiei buruz. Hasiko gara martxoarekin, gaur martxoaren 20a da, baina gaurkoa kasualitatea da, horrela utziko dugu. Martxoa, zer gertatzen da martxoan? Zergatik beti martxoan? Inoiz sentitu izan duzu ezuek martxoaren mamu hori? Hombre, martxoan lana segura haute daukegu, ez? Olatzek esan dau. Bai sentitu izan dudala hori, ez? Hainbat urtetan martxoan egutegia bete zaigula. Eta badaude artista batzuk esaten dutenak bereik ez dutela hori egingo, ez direla, itziarek esaten zuena, ez direla martxoko kupoa betetzeko jendea, baizik eta urte guztian nahi dutela ibili, eta baina, nik ez nago lanei ez esateko momentuan, oseak, niretzako dena ongietorria da, niretzako ondo dago hau mai gainean jartzea, behar den bezain beste, eta hori, lehen esan dudan bezala, iristen danean puntu bat non ez dugun hau behar, seinale ona izango da. Momentuz behintzat beharrezkoa bada, beraz, hemen segitzuko. Beste ideia bat aipatu dutena da, emakumeok, Itziarrek aipatu du, emakumeok guk geuk kontatu behar dugula gure historia bera galardearena aipatu du, ezta? Guk geu atera behar gara oholtzara. Bai, guk sinistu behar dugu lehengo, ez, hitzen dugune. Eta hori gure historia kontau, bakoitza bere modure, gure kasuan igual musikan bitartez, gure historiak aldo guz kontau. Igual aktore bezala ez dain erresa bakoitzak bere historia propioa kontatzea, baina bintzat musikari bezala badakagu zorte hori, ez? Gu gurea kontatzen dugu, ezin bestean. Beste gai bat atera dena da erreferenteena, lehen galdetu izutea zein izan diren zure, aipatutugu erreferenteak, zuk, Olatz, zein izan dira zure erreferenteak? Uste dut, adinaren arabera oso aldakorrak izan direla, horrela Euskal Herri mailan emakumezko referente bezala, anari egon daiteke bere unibertsoa, bere letrak, niretzako hasieratik miretsi izan duten pertsona bat da. Egia esan nire referenteak ere badira nire inguruko jendea, ez? Adibidez ikusten dudanean, ez dakit, Izaro bera ikusi nuenean, kursalean abesten, eta ikusi dut bere ibilbide guztia, ez? Eta lagun bezala eta gremiokide bezala edo gustatzen zait ikustean nolari den ate berriak erikitzen, bide berriak egiten, eta zentzu batean izan daiteke baita ere beste referente bat, ez? Mundu mailan egia esan musikari pila bat izan ditut nik referente bezala, eta gizonezko asko ere bai, eta egia da puntu batean nik behar izan nuela emakumezko referenteak bilatzea nik neuk ikusteko nik ere posible nula, ez? Azkenean hasieran referente gehienak ezinbestean gizonezkoak direnez, igual ez dakit zuri gertatu zaizun, niri momentu batean klik egin zean zerbaitek eta esan hon, eta emakumezkoak zer, eta topatu nitunean esan hon, ostras, nik haurekin nahi dut. Niri behorrek bultzatu nahu guztiz. Batez be, bilatziek, referentiek Euskal Herri zen, ez igual gertuko hauek, Olatz da nire referentetako bat. Azkenien gaztetxu hauen itzenien, hori, azten bilatzen, ikusten zelan dauzen beste emakume batzuk, bide hori itxenez, eta azkenien horrek bultzatzen dutzu animatzera edo.
Idoia zuzen bat urte dituzu? 20. Eta ohartzen zara zu ere, olatza aipatu duzu bezala, zu ere orain gaztetxo batzuentzat erreferente izan zaitezkela ez? Bazarela? Bueno, ondikon ez dakit. Ez dute guzti sinistu, baina, bueno, etorten bada, etorteko, hori bai. Bai, soinean eraman marko dugunik, hasieran ere ez nuen ikusten inoren erreferente izateko modukoa izan intekenik, eta orain bandera hori ere eraman bar dugu, erreferentea ere bagera, arrotasunez esan marko dugu. Bai, guzti. Erreferenteak aipatzen ari gara, eta kuriosoa iritzen zait, Euskal Herrian orain gertatzen ari den fenomeno bat, badago Izaro, bazaude Idoia, bazaude Ola Salvador, badago Maren, badago Estitxu Pinatxo, hor daude hainbat emakume kantautore beraien taldea edo sortzen dutenak, eta denek, badirudi behintzat, beraien izena jartzen diotela beraien talde horri, ezta? Hori bada, nik ikusten dut, ahalduntzearen urrats bat, ez? Ardura hartzen duzu zure bizkar gainean zure izenarekin. Bai, bada, azkenien hori nire kasuan Idoia da, enaz ni bakarrik da proiektu oso bat, eta jente asko daut hartien orduen bada alduntzeko modu bat, ez? Nire izena jartie horrei. Errespetu apur bat emuten daue bai, baina bada. Olatzuk esan duzu lehen damutu ere gintzarela, ja, ez? Bai. Bere garaian izenik ez pentsatzearen ere izena bizenekin hasi, eta gero askotan kamuflatzea nahiago izaten duten momentu horietan ezin naiz nire izena bizenetaz banandu nire gainean barruan daramatzat, eta onerako eta txarrerako ni naiz Olatz Salvador. Orduan hori batzutan diskrezioa nahi duten momentutan ez dut hainbeste lortzen, baina bai, egia da azkenean ematen diola baita pixu bat izena bizena jartzearenak. Badago azken puntu bat aipatu da nahi dudana, eta da saretzearena. Hanek aipatu du bertsolari emakumen artean badagoela saretze bat, ez dakit zuen artean zerbait badagoen? Bai, argi eta garbi. Nire ustez adibidez kolaborazio hau nik Idoiari eskatu niona bada baita ere saretzeko beste pauso bat, ez? Azkenean nik uste gure artean harremantzea eta elkarri babesa eta ez dakit laguntasun edo gertutasun hori erakusteak ematen digula indartzeko eta gauzak egiteko eta ez dakit meta berriak jartzeko bide bat edo nik uste esaten den hori bakarrik ezin da baina lagunekin bai, horrela ikusten dut. Bai, nire kasuen be bai, holan musikari profesional hasi berri bezala, hori sorpresatxo bat izen da, egiz esan, enen espero olako izango zanik musika mundu Euskal Herri zen, baina hori sorpresa hona izen da, ze ikusten dute gure artien badauela konplizidade punto hori, eta nik asko eskertzen dut, ze oso babestu sentirunaz hasiera hontan, eta uste dute importanti dela niretzako bai. Iaz egin zen lehen aldiz emakume musikarien topaketa bat? Hori da, Gernikako Astran egin zen, eta 100 emakume musikaritik gora batu ziren, ni ezin izan nintzenen bertan egon, baina inbidia ez ikusi ditut irudiak eta bertan sortu ziren gauzak, aurten ere egiteko asmoa badago beste era batera, noski guztiz desberdina, eta foro askoz murriztuagoarekin eta bar, baina uste dut hori ere behar batetik abiatu dela, ez? Azkenean, nik uste dut, behintzat, hainbat emakume musikari bildu ginen lehenengo aldia horrela bazkari informal bat egiteko izan zala behar batetik esperientzia konpartitu, elkarrezagutu eta ikusi zenbat antzeko ditugun prozesu guzti honetan. Zu izan zinen Idoia? Ez, nintzen egon. Aber, aurten. Aurten. Dira, hemen ari gara hizketan, baina sare sozialetan ere ari dira hizketan, Amaia, zer duzu kontatzeko? Bai, aste hauetan zehar sare sozialen bitartez jaso ditugun iretzi eta mezuen laburpentso bat egingo dizuet, 5 gai nagusi azpimarratzeko eta aipatu dituzue gainera saioan zehar. Lehenengoa, emakumeo, karlo eta sektore guztietan jasoten dugula deskribatu ditugun arazoak eta gizartearen arazoa dala. Bigarrena, zerritan emakume bat bolo baterako kontratatzerakoan, soilik parekotasunaren zenbakiak betetzea kontuan izaten dela eta proposamena bera edo kalitate artistikoaren gainetik baloratzen dela hori.
Hirugarrena, emakume artistak gutxitan izaten direla kontratatzeko orduan lehen aukera, batzutan bigarren plater moduan hautatzen gaituztela. Laugarrena, ekintza bateko sortzailea emakumea denean, honi edapen txikiagoa ematen zaiola eta komunikazioan beste motatako mezuak igortzen direla. Ikuspegi artistikoa edo produkzioa baloratu baino gehiago, agertu dituen jantziak edo itxuraria erreparatzen zaiola. Eta bukatzeko aldarrikapen nagusi bezala, aipatu duzue gainera, emakumezkoek sortutako proposamen kulturalak martxoaren 8ko olatu horren inguruan programatzen direla, eta ez urte osoan zehar, eta horren eskaera egiten du gizarteak. Zere aipatu dugun bezala, Amaia, mila esker, sare sozialetan aipatu dena gurera ekartzeagatik, eta saretzea zari ginela, emakumeen arteko saretzearen adibide garbi bat izan da, hain zuzen ere, Olatz Salvadorren diskan dagoen kanta bat, besteak beste, kantak izena du, gelditu hor, Ane Labakak idatzi ditu hitzak, Olatz Salvadorrek konposatua, Idoia izan da kolaboratzaile, eta gaur aukera izango dugu hemen zuzenean abestia entzuteko. Baita ere izango dira gurekin, Keu Agirretxea eta Joanes Ederra. Gonbidatzen zaituztet armak hartzera, baina zuen instrumentuak hartu baino lehen, entzun dezagun Ane Labakak zer kontatzen duen abestiare buruz. Bakoitzak bere moduan interpretatu dezan, bai esango nuke badagola mezu nagusi bat edo bakoitza lotu dezakena, bai maitasun istorio batekin edo dena dalakoakin ez, nire bi ideia nagusiak edo zian batetik min egiten badizu ez egon hor, eta min egiten badizu ez egon hor izan daiteke pertsona bat min egiten dizuna, edo izan daiteke espazio bat, lan bat, min egiten dizun horrekin lotuta, eta gero beste alitzake nolabait on egiten badizu gelditu horrez, netzako, eta igual bai lotuko nuke saretze horrekin eta ze garrantzitsua da on egiten diguten espazioa ulertzen dut modu abstraktu baten, izan daiteke pertsona bat, konpainia bat, lagun kuadria bat, berdin du zer, baina pixkat horrekin jokatu nahi nun, eta izenburua ere hortik dator pixkatez gelditu hor, on egiten dizuten lekuetan. Agurtzen zaituztegu, zuekin Joanes Ederra kontrabaxuan eta Keu Agirretxea gitarra elektrikoan, Idoia eta Olatz Salvador gelditu hor. Zatoz bihurtzera lo ezinak nahi, mamuak izara eta hitzak arai, toriz dilor lorden batia hilgora, arrakala bat egin nahian denbora. Barne zingiraren basorteka, jolastu nahi alduzu gorde-gordeka. Bibeta zalakizu, da segunkor mine ematen badizu. Zatoz gotorleku bat dut bizkarrea, doana munduaren kontrakarrea. Imaginatu zaitut arnazkantuka, nire
nire gorputz gainean erdikatuka. Asta muka jarraitu dut atzaparka. Inoiz baino ederrago zaude dardarka. Gaur tristura darizu, desegonkor min ematen badizu. Ez egon ez egon Zatoz utzi egunari gaua hor baintzen. Ez dakiz ziurlen den edo orain zen. Ilunain laiotza izango zenik. Heldu banizu eta heldu bazenik. Heldu banizu eta heldu bazenik. Beti horren zaurizu, desegonkor egiten badizu. Gelditu gelditu Eskerrik asko.